Gaur ikusten duzuenez, euski ditzen dago. Beraz, goiz, hemen etxalbuen dago olako menditxiki bat, orden goiz apur bat hortik ibiltzera, ia esalda bat. Was the sweetest little girl that was ever in this world, the little girl of mine in Tennessee. Oh, the little girl of mine in Tennessee. And I know she's waiting there for me. Someday I'll settle down in that little country town, that little girl of mine in Tennessee. Gaur duko jakun biharretako bat da hartzie komposta, dagoela hemen. Eta erutie orture dagoela itxai. Anatzien. Ikusten bauzue. Hor. Orduen hori mi dugu gaur eta gero beste pala gauza baina momentuz. She begged me not to go, you'll be sorry dear I know for the way that you've been cheating me. I have a rambled on around but there's no one else I found that can take the place of her in Tennessee. Oh, little girl of mine in Tennessee. I'm not jarri goia komposta hortuen, eta hori bidoguna da kompost barrixe. Eta hori eitzeko esan asko handriek, hartzeko lehenengo arroletatik jauzien horrixek, eta horregaz eitzeko olako beko kapa bat, eta kapa horren gainien jartzeko ondakin organikuek, eta gero tapatzeko barriro beste horri kapa bat egaz. Horren lehenengo horrixe bildu, horrixek batu bintzu. Hala, bada, ukaka guztixe, ondo lurperatute, horri guztixekin. Zerak usain egitxasne? Oso. Usain goxue. Gaur goxin indugu biherra, orden holandako guatzalde osue libre, baina ez dago zebeitiko, ez dago internetik. Orden bagabiz hemen irakurtzen, eta bakero jungoara korrik apoda deitxera. Ta gero gabaz, afalostien, etortzeko da Andrian lagun bat jotzen da bela kontrabajue, eta horrega zingo dugu jam session bat edo horako, baina ez dakit ikusiko gu, igual bebai da oso txarra, ze hemen Andriek bebai jotzen da gitarri, baina oso txarra, orduen ikusiko gu ze... Zer daukagun gero gabaz. Zeratuko nasa grabatzen, zuek ikusteko.